Gozatzen naiz, eta gaur, Xingurrak izeneko komikia eta zitzaitea dator. Ez! Hori ez, hori ez. Hau. Komikia ez dakat fizikoan, liburute gira bultau berri zanulako. Markatu? Komikientoko pertsonai nagusia, Emilio izeneko agure bat da. Eta historia dihoa, beha zarren egoitzan sartu ondorengoko bizitzataz. Lehen da bizeba, sartzean ian, lagun bat iteu, Miguel izeneko beste gizon bat. Eta honek erakuste jo zarren egoitza osua. Baina Emilioi oso aspergarri ditu zaio. Zaskenean ikusteguna da, leku guztitan pertsona adinduak eselita ezerren gabe olotan o telebista ebeira. Besteik ez du ikusten. Tardun ba oso aspergarri ditu zaio. Esnatu, grabatu jarraitu behar dezuela. Manoa. Historian zehar, irakurleo konturatzega nola Emilioi gauzak astez eskion. Adibidez, ba, gauzen izenak, edo esnatzeako izeko bostetan, eta esate ulanea dijoala, edo adibidez, jertxia eta txamarra aldean ziz jasteitu, eta ordu niriste momentua nun Emilioi esateioe Alzheimer gaitza dakala. Eta nahizte komikiak marrazki divertigarriak euki, bere estema oso tristea da. Baina honea ez da etorri triste jartzea. Asi que benetan bihotz-bihotzez animatzei zuet komiki hau irakurtzea. Seguru nao, disfrutauko zuela. Gainia tita baten irakurtzean, ikarratxalde baten irakurri nun. Eta, mesedez, eman zaletera bat komiki honi. Asko gustauko zaizue, eta disfrutauko zuen. Eta hau dena esan da, espero dut guztau izana bidilua, guztau alin mazai zure, bueno, hemen bian da hola, botoitxo bat hola, txip, hola, bidilu honekin, aldi zuen, ma, nara zuen, bestelare bai, bunio, bueno, ez da esakatatzen, eta urren gorte. Tio, berreira kurtuko guaz hartu zait.